Kaixo eta ongietorri guztioi enpresarean telebistara, elkarrizketa saio honetara, dakizuen bezala Bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Bai Euskarari komunitateko entitateak ekartzen ditugu saio honetara, eta gaurkoan Atlonen txanda da. Enpresa osasungarria proiektuaren inguruan hitz egingo dugu Iker Irastortzarekin. Ongi etorri, Iker. Eixo osoa, bai, eskerrik asko. Esan dugu, enpresa osasungarrietako arduraduna zarazu, zer Hori da. zerbitzu eskaintzen duzue Atlonetik enpresentzat? Bueno, enpresa mailan badarmazkigu 3 da, bai, eta gure helburua, langileen zaintzan datza. Atlonetik benetan gustukoa duguna prebentzioa egitea da enpresetan, baina, egia zenbait kasutan, enpreseia gurekin kontaktatzen dabiela, kezka edo problema bat dutenian, ez? Normalien enpresak adin maila altua dutenian, absentismo ere areagotzen dijoa, eta, askotan ere deitzen gaitue, lanpostu konkretu batetan problematika edo arazo ergonomiko bat dutenean. Bai, normalean, gure lehen pausua, enpresa bakoitzean, enpresa osasungarrien diagnostiko bat egitea izango litzeke, emaitza horien arabera planteamendu bat egin enpresei, eta normalen, gehien eskaintzen ditugun programako ideia bat egin dezazuen, programa integralak dira. Bai, programa integral horiek ergonomia inguruan, programa espezifikoak lanpostuan, arrisku kardiobaskularren prebentzioa programak, eta orokorrean, bizioitura osasuntsuarekin zerikusia duten formakuntza eta kanpaina ezberdinak eskaintzen ditugu. Azkeneko hamarkada hontan gehien bat, edo exito gehien izan duten programak enpresetan, miniklinikak izan dira. Miniklinikak gehien bat dira, enprese dituzten arazoei aurre egiteko metodologia bat. Eta normalean lesio muskuloeskeletikoak gutxitzeko edota ekiditeko erabiltzen ditugu. Bai. Ze enpresetan zer dituzuen miniklinika horiek, edo azkenaldi honetan ez dakite adibideren bat edo emuteko moduan zare? Bai, behitu, metodologia honekin lehendabiziko enpresa Mercedes izan zen. Oain dela, 11 bat urte okerez banabil, hasi ginala Mercedes enpresarekin. Eta ordundik gaur arte, enpresa asko bidean sartzen fundira, bai, adibidez, Kopresi bat, Goizper, Erreka, Eka, Forklik ere du, Eroski taldea, Renault taldea eta Bridgestonek ere. Bai, azken finen miniklinika bat da, enpresetako lesio muskuloeskeletikoa prebenitzeko eta errehabilitatzeko zentroak dira. Vale? Finlandiar metodologia bat da, berritzailea guztiz, eta hau diagnostiko funtzional digitalean oinarritzen da. Bai, normalean egiten duna da, zentro edo enpresaren beharretara egokitzen gara, eta konfiguratzen diegu programa ezberdinak. Bai, hola, ideia bat indezazuen, 185 enpresak ditugunak, bizkarrezurreko gaitzak tratatzeko miniklinikak dira. Bai, ze gaur egun, langile gehiengoa bizkarrezurretik asko sufritzen dute, baina, badegu enpresaren bat espezifikoki eskatu digutenak miniklinika bat espezifikoa Sorbalda. Vale? Badare tailer edo sekzio batzutan, Sorbaldako kezka eta problematika askokin dabiltzenak, eta montatzen dio miniklinika bat espezifikoa Sorbaldako molestioiek ekiditzeko. Bai. Eta miniklinika horiek enpresan bertan egoten dira, ezta? Ze emaitza lortzen dira miniklinika hauen bidez? Bai, normalien danak enpresan bertan daude, bai, eta 185 lan ordutan. Hoi garrantzitsua da programak orain dio exito handiago bat izateko. Vale, normalean, test funtzional, hasierako test funtzional bat egiten dugu, neurtzeko langile bakoitzan nola datorren, bai, norberari bakarkako programaketa bat jartzen zaio, 16 eta 24 saio bitartekoa gutxi gora bera, eta behin programa maitutakoan, bigarrengo test funtzional bat egiten da, emaitza horiek neurtu alizateko. Bai, gu normalean, 4 indikadore ezberdin erabiltzen ditugu, bai,
Bidia dato objektibo bezala eta beste biak dato subjektibo bezala, objektiboen barruan bat bizkarrezurreko mugikortasunaren hobekuntza neurtzen dugu. Eta normalean langileak 1,5 bat mejoratzen dugu. Eta beste alde batetikan bizkarrezur jarduren indarra ere neurtzen dugu. Eta hemen hobekuntzak oso nabarmena dira, 1,50ko hobekuntzekin. Eta gero, datu subjektibo bezala, beste bi indikatzaile neurtzen ditugu. Bat, langileen programarekiko gogobetetasun maila, guztira azkeneko 10 urte hauetan izango dira milaka batzu tratamendu hau jaso duten langileak eta emaitza oso positiboekin. Bai, gu beti galdera pasatzen dio, 0 eta 10 bitartean zenbateko valorazioa emango zioten programa honeri eta bataz bestekoa 9,3 da. Orduan jende oso gustora dago metodologia honekin. Eta gero ere, minaren gutxipena neurtzen dugu. Minaren gutxipena 1,75 batean hobetzen da. Hau da, normalean, hasierako testean norbaitek 0 eta 10 bitartean lauko mina duela esaten baldin badu zerbikaletan imaginatu, programa ostean min hori bat batera gutxituko litzateke. Bai. Zergatik esango zinuke dela garrantzitsua enpresentzat, ez azkenean osasunean inbertitzea da, miniklinika bat izatea, edo, Bai, ez? bai. Bueno, gaur egun badare estudio batzuez esaten dutenak euro bat osasunean inbertitzerakoan retornoa askoz handiagoa dela, ez? 2,5 euro esaten due dala inbertsio hori epe luzera. Bai, hau neurtzea ez da guztiz erreza, baina badare enpresa batzuk hau neurtzen ari diranak. Baina, bueno, orokorrean langileen osasunean inbertitzeak langilei mesede egiteaz gain, produktibitatean, antolakuntza kulturan eta epe luzerako enpresaren errentagarritasunean eragin positiboa duela esango nuke. Langileen ongizatea, kezka erakusten duten enpresek langiro positiboagoa eta antolakuntza kultura ere sendoagoa sortu ohi dute, eta markaren irudia eta talentuaren erakarpenean eragina izaten du. Era batean edo bestean, enpresek lortu nahi duena da absentismoa gutxitzea eta produktibitatea igotzea. Bai. Orduan, onura bi aldetatik, ez? Enpresarentzat eta langilearentzat ere, bai. Bai, hori da. Atlonen bestela, beste zerbitzu batzuk ere eskaintzen dituzu, Hori da. Bai, Atlon azkeneko urtetan nahiko azten ari gara, bai, baina orain dela gutxira arte bi negozio printzipal genituela esango nuke, baina gaur egun hirugarrengo bate badugu, bai. Alde batetik Atlon osasuna, pixkaten kontatzen nahi dizuen negozioa, bale? Gero bestaldetik Atlon formakuntzare izango genuke eta hirugarrengoa Atlon kudeaketa. Atlon osasunaren barruan, aldi berean, 3 mini negozio bezala ditugu, bai? Bat, enpresa osasungarria, bigarrengoa eta konkretuki partikularri zuzendutakoa, kirol medikuntza zerbitzua, Arrasaten bertan dugu bulegoa, eta kirol medikuntza zerbitzuan eskaintzen duguna, esfortzu frogak egiteaz aparte, lesioen tratamendua eta entrenamenduen planifikazioa. Eta gero badegu beste hirugarrengo negozio bat, bizkar klinikak direnak. Bizkar klinika hauek partikularrei zuzendutariko klinikak dira, bai, normalean bizkarrezurretakoak, baina baditu gure dispositibo espezifiko batzu sorbaldentzako, belaunentzako eta aldakentzako. Miniklinika hauek lehendabizikoa Aretxabaletan jarri genduen, orain dela 10 bat urte, bigarrengoa Donostian, 7 bat urteola ingo zituen ere, eta azkenekoa Gasteizen jarri dugu. Gasteizkoa San Prudentzio Fundazioarekin tartekatuta dugu miniklinika hau, eta badira 5 urte ere jarri gendula bai. Eta hor parte hartzeko, pentsatzen dute bertara jun, eta ez? Bai, hau azkenen edonor juteko aukera dauka, partikularrei zuzendutako metodologia bat da, eta azken finean metodologia preventiboa da. Bai, horrek ez du esan nahi, ez zaizkigula oso arazo handikin dabilen jendea etortzen normalien, tratatzen diren gaitza metodologia honekin,
zerbikalgiak, dorsalgiak, lumbalgiak, artrosietako sindromea, espondilolitisa, hernia diskalak, bueno, azken finen, minakin dagoen jendea etortzen da zentro hauetara, baina helburu izan beharko litzeke, ondo eonda metodologia hau egitea, prebentzio moduan. Mhm. Bai. Oso ondo. Oin euskararen inguruan ere, bueno, Atlone eredu izan zarete, ez? Eta zarete Bai, euskararen inguruan, bai euskarari saria bai, jaso zenuten 2021 hori da, batean. hori da, Zerbitzua euskaraz eskaintzen duzue, bai. zuentzat garrantzitsua da euskaraz lan egitea. Bai, noski, Atlonen zerbitzu guztiak euskaraz ematen ditugu, salbuespen, bai, baditugu estatu mailan enpresa batzu, adibidez, Renault taldien, bueno, Valladoliden, Palentzin eta Sevillan gabiltz miniklinekekin, eta hor, noski, erderaz ematen dugu zerbitzua, baina, bai, zerbitzu euskaraz emateaz aparte, gure artean ere euskaraz egiten dugu lan, bai, bai. Oso ondo Iker, mia esker, tarte Bueno, hau bazuri, eskainitzeagatik, bai, badakizuen nun gauden, eta nahi duzuneako. hurrengora arte. Venga, mila esker, Usua. Bai, agur. Hemen bukatu da, enpresarean telebistaren saio hau, adi gure sarei, hurrengo elkarrizketarako, bai euskarari edo enpresarean bilatuzkero hor aurkituko gaituzue. Ondo segi.